2019erako aurrekontuak murriztu diren bezala ikusita, ze panorama aurkezten den erabidegoentzako. Zer esango zenieken beraiei? Bueno, argi dago, legebiltzarrean onartu ziren aurrekontuetan agertzen dela aurtengo zifra 9.000 euro eta piko. 10.000 euro baino gutxiago. Nik argi daukat euskararen legeak esaten digu euskarazko komunikabideentzat diru laguntzak eman behar ditugula eta kopuru honrekin ezinezkoa da diru laguntzak ematea. Orduan, lan egiten ari gara eta gure idea eta gure asmoa da aurtengo zifrak aurreko urteetan eman diren antzerakoak izango direla. Eta, espero dugu, ez dakite zenbat izango da, 300.000 euro, 200.000 eta 250.000 edo 200.000 euro, ez dakit zenbat izango da, baina eman duguna askoz gehiago da. Otsailerako edo leizten izango da horren berri? Guk ez dugu nahi aurreko urtean pasa dena, no? Eta aurreko urtean, ekainetik abendura arte, egon gara komunikabideak oso kezkaturik, guk kritika jasotzen eta jakin gabe zenbat izango zen kopurua. Gure asmoa da lehen bai lehen eta argitu nahi dugu otsailean ze kopuruk edukiko dugu aurten banatzeko. Badakigu erabideren bat desagertuko dela, esan da egintzat, ekipiko bat egizka ere, desagertuko dela, arrazoia asko dugela. Desagertzen utziko zaio, zerbait egiten da? Bueno, Nafarroako gobernuak argi dauka euskarazko komunikabideak paper handi bat egiten ari direla Nafarroan euskara berreskuratzeko, mantentzeko eta gerota gehiago erabiltzeko. Orduan, nik uste dut saiatu behar dugula komunikabide guztiak jarraitzea. Hori izan behar da gure lana. Telebistaren kasuan, orain digitalizazioarekin beste arazo bat dago eta han Nafarroako gobernuan Eusko Jaurlaritzarekin hitz egiten ari da, EITB hemengo telebista digitalean aukerak edukitzeko eta denok nafartar guztiak haien etxetan ikusteko EITB eta tipitapa edo Salua telebistaren arazoak areagoak izango dira, zeren haiek ez daukate lizentziarik eta duan digitalizazioa egiteko zaila izango.